Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Kaixo nagore. Kaixo, punto. Zer moduz? Ondo. Oporrak, ez? Bai. Ja, gaur azkena, oporrak hartuko ditugu. Ze asko esaten dugu alfer edizioa, eta udaran ez egingo ez bagenu bezala, baina hau ere egin behar da, grabatu egin behar da, eta aspertu gara. Hori da, nazkatu gara eta merezi ditugu oporrak. Merezi ditugu oporrak, Bai. hartuko ditugu irailera arte, eta irailean nik berriz asiri utziko dio mikrofonoa, eta ni nire txokora itzuliko naiz. Gehiago gustatzen zait, egia esan. Bai. Bai, aukera nobeto. Baina, ondo, esperientzi polita izan da, Bai, baina gustura gona izurekin. hobeto da, zera ez, mikrofonoan atzean egon beharrean, Bai, iskutuko... kontrolaren atzean, boterean egotea. Kontrola, izate. Bai. Bueno, gu amaitzen, baina bada hasiko astear den zerbait, ez? Hori da, bai, hemendikan bizpahiru egunetara, 33. Olimpiadako jokoak hasiko dira, udako Parisko joko olimpikoak, joko modernoak, esan behar dugu, ze asko ze jatorri ez, zarragoa daukate, badakigunez, antzinaroti datoz, eta gainera izango dugu aukera berriro ere udako kirol, ez, ez dakit kutxunetakoa egiteko, eta da beste kirola egite duten bitartean sofan botata egotea. Sofan etzan da egon, eta ikusi ze artistak diren besteak, ez? Urtero uztailean aukera hori izaten dugu turrarekin, ez, Frantziako turrarekin. Ikusi, siesta, hori da. ez dakit. Nik olimpiadetan ez dut hainbeste lo egiten. Gehiago engantzatzen hau. Claro, eske gaina egun osoan dauzkazu probak, orduan oso zaila izango izateke guztia lo egotea. Baina gaur ez dugu Parisko ez hitz egingo, ez? Ez. Atzera, gu beti atzera egingo dugu 2000 bat urte. Bai, olimpiara joango gara, Greziara, noski. Eta, hori, zehazki Kristorreko 386. Urtean, Ziniska printzesak, Espartarra zen bera, estatua bat eta idazkun bat eskaini zizkion olimpiari, Olimpia Jainkosaren tenpluan. Eta idazkunak alazion. Espartako erregeak ditut aita eta neba, zaldi azkarreko gurdiarekin irabazi dut. Eta estatua hau eraiki du Ziniskak. Eta Grezia osoko emakume guztien artean, koroa hau lortu duen bakarra naizela diot. Urte horretako olimpiar jokoetan kuadriga lasterketa irabazi zuen printzesak, Ziniskak, eta urrengo jokoetan ere, Kristorreko 382. Urtean, proba bera irabaztea lortu zuen. Eta, hala, Ziniska izan zen lehen emakumezko txapeldun olimpikoa zaldi lasterketak irabazita. No pierde el sentido. No quiero riendas ni herrajes, si en los homenajes me pongo un vestido. Ya tengo 6 tatuajes debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. Ez dakit Ziniskak nola ospatu zuen, garaipena ez dakit tatuajerik egin zuen. Eta baina egia da titulu hori, ez? Lehen emakumezko txapeldun olimpiko titulua, ez diola inorkenduko. Baina egia esan lortutako koroaren distira eta meritua pixka bat apaldu egiten dira
garaipenaren nondik nolakoak jakinda, eta orentxe azalduko ditugu. Antzinako Grezian emakumek ezin zuten Olinpiar Jokoetan zuzenean parte hartu. Beraz, imaginatu baldin badezue Ziniska zaldi gainean, ez? Hori galdetu. Gizonezko guztiak, ez? Atzean utzita, ez. Irudiri zuzena. Estatu hiri gehienetan emakumezkoak ez zuten, gainerako ia 4 urtetan ere kirolik egiten, baina Esparta bazen salbuespena. Emakumeak txikitatik kiroletan ere trebatzeko ohitura zuten, eta gainera Ziniska espartarra zen, ez? Baina, zaldi eta gurdi lasterketetan ez zituzten zaldizkoak edo orgazainak edo txapeldun izendatzen. Hau da, kirolariak edo ez zuten saria jasotzen. Zaldien jabeak baizik. Pertsona bazioan zaldiaren gainean edo gurdian edo, baina gero publikoan zegoen zaldiaren jabea, zen parte hartzailea. Berez, irabazten zuena. Hori da, bai. Bueno. Orduan, zalitegi bat martxan jartzeko eta mantentzeko, nahikoa baliabide gaina ez zuen edonork, ez? Orduan, bakarrik baliabide horiek zituztenak parte hartu zezaketen proba olimpikoetan, naiz gizon izan edo emakume izan. Horretzegon, aberatsa izatearekin nahikoa zen. Ja da, orain ere, ez dela guztiz horrela, baina... Bai. Topatu litezkela antzekotasun batzuk, edo naizta kirolari batek irabazi bere atzean dagoen... Bai, edo berez dakazu, ez, baliabide dituzu, edo bestela babesletzen bidez, edo lortu ditzakezu, baina bai. Azkenean, diruri gabe ez dagola... Ez Olimpian eta ez hemen. Ez hori da. Esan bezala, Ziniska printzesa zen, Espartako Arkidamo bigarrena eta Gesilao erregen alaba eta arreba, urrenez urren. Eta beraz, eragin ekonomiko eta politikoa zuen, eta orduan Olinpiar Jokoetan zuzenean parte hartu gabe, txapeldun olimpikoa ere izan zitekeen. Orduan, Ziniska etzen joan gurdian? Ez badakigu espartarra izanik agian kirolen bat egiten zuela, ez dakigu, crossfita edo zer egingo zuen, baina Joko Olimpikoetan ez zuen zuzenean parte hartu. Eta antzinaroan emakumezko txapeldun olimpikoak izateak ematen duen poza, ez, hasieran genukan hori, ja erabat gainbehera etorriko zaigu, Ziniskaren parte hartzen arrazoiak baldin badazkigu. Plutarkok idatzi zuen horri buruz, eta esan zuen Agesilaok arreba parte hartzera bultzatu omentzuela, Greziarrei erakusteko proba hipikoak irabazteko etzela inolako talenturi behar. Aberatsa izatea eta dirua gastatzeko prest egotea besterik etzela behar. Eta Agesilaok entzuteak kendu nahi izan zien, ospeak kendu nahi izan zien zaldi probei, eta horretarako arreba erabili zuen lehiakide ezgaiaren, inutilaren eredu gisa. Ondo. Bai. Niri, hola, parekotasun bat bilatzen hasita, agian norbaitek esango du, ez dudala ideiarik, baina etortze zitzaidan gaur egunen formula bata eta kotxeekin egiten diren gauza horietan nik kanpoti begiratuta berdina pentsatzen dut. Kotxea ona baldin bada zu barruan sartu, eta berdin dio nordoan barruan, ez? Uste nahiko gogorra dela, bai? Hor barruan egotea. Ja. Mina hau etzeon ez da kotxe barruan ere. Hau zegoen armailetan, ez? Sombrilla baten azpian, hori, daikiri bat hartzen adibidez. Kontua da, esango dugu, hori antzinaroa zen, badakigu ez, ze misoginoa da gure jatorri greko erromatarra, baino, Olinpiar Joko modernoetan ja gauzak asko aldatu ziren, eta emakumezko txapeldun duinak topatuko ditugu berehala. Baina orduan ere, nekez egin zuten bidea, gure hasierako podcast batean maratoiari buruz hitz egitean aipatu genuen, adibidez emakumezko maratoia proba olimpikoa da bakarrik 1984tik Los Angeleseko olimpiadetatik, bai. Eta gaina horren adibide da espiritu olimpiko modernoaren aita, Pierre de Coubertin Baroia. Eta berak emakumezkoen parte hartzeari buruz hauxe esan zuen. Emakumezkoek Olinpiar Jokoetan duten eginkizuna nagusiki garaileari koroa ipintzea da. Eta ipuinaren jarraipena litzake eta urte luzez ala balitz bezala jokatu zuten. Hori da. Ez? Horrela jarraituko luke. Eta esango diogu ba.
Ni ez zaite zer bururatzen. Nik uste kantu bat jarri, eta isildu daitezela, eta gu ere, hilabete batez behintzat, isildu bengo gara. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.